Kaixo guztioi, Martin Etxaurin osue, txo izenez ere ezagutzen haute, eta hemen etortzen naiz bideomappinaren inguruan pizkat hitz egitera. Ez dakit ezagutuko duzuen zer den bideomappina, baina bueno, saiatuko naiz bideo hainbat hauetan azaltzen. Lehenengo hasiko gara pare bat bideoekin izango direnak adibideak ikustea bideoetan hain zuzen ere, eta horren gainetik nik pixka bat azalduko dut zeintzuk diran mappinaren oinarriak edo ezaugarriak, bai? Orduan, joan gaitezen bideoa ikustera eta bagoaz pixka bat azaltzen. Hemen ikusten duzue eraikin bat, ezta? Eta ja marrazki horrek nolabait bat egiten du eraikinarekin. Ez dakit ikusi duzuen hor kalean eta noizbait udaletxeetan edo festetan egiten dituztela alako proiekzioak eraikinetan. Ikus ezagun. Hemen, esan bezala, marrazkiak bat egiten du eraikinarekin eta zuzen ere, hori da mappinaren ezaugarri oinarrietariko bat. Eta da, egiten duguna, proiektatzen duguna, zerbaiten gainean proiektatzen dugu, eta zerbait horren forma edo geometriara doitzen da, bai? Gure proiekzioa. Ikusten duzu hor tipo hau ere grabatzen zutenean, berak bazekien hor barruan nolabait eraikinaren barruan egongo zela, eta ja grabazioan ere hori kontutan hartzen zen. Hemen beste adibide bat ikusten duzu, hau da Beruta artistaren tailerra zena, eta bertan egin genuen mapping txiki bat. Ikusten duzu hor nola jokatzen dugu ere objektu txikiekin, ispilu horrekin, halako ornamentua jartzen edo ikusten duzu eraikina bazela eskala handi bat, hau eskala txikiagoa da. Eta nolabait altzariei ere bizia pixka bat ematen aldiogu, ezta? Zeren hori da mappinaren beste ezaugarri bat badela gauza zurrunei edo objektuei halako bizitza eta historia ematea. Hemen ikusiko duzuen nola batean karratu horiek argizten diren argiztapena bagenu, baina ez da argiztapena, mappina da, proiekzioa da. Niri hau ere gustatzen zait, ikusten duzu hor, arraultzak eramateko edo erabiltzen diren kartoi horietan egina, ikusten duzue, edo zerren gainean egiten aldela mappina, ez da? Eta hemen beste adibide bat, ez dakit zuetako baten batek ibiliko da igual grafitiekin, eta ikusten duzu hemen zintarekin egiten dutue paretan grafiti moduko bat, eta gero proiekzioarekin horri volumen ematen diote. Hemen ikusten ditugu itzal guzti horiek gezurrezkoak dira, eta beste adibide oso polit bat, hemen antzerkian. Kasu honetan, tipo bakarrak antzerki bat egiten du eta beste guztia dago proiektatua. Zergatik dago bideomappina? Proiekzio guzti hori leku jakin batean dagoelako, bankuarekin bat egiten du, tipoarekin bat egiten du, farolarekin bat egiten du, dena dago doitua hor eszenatokian dugun formara. Hau ere asko gustatzen zait. Umeekin egin zituzten alako kartoizkoetxeak, eta gero kokatu, eta non kokatu eta proiektorea piztu zutenean hiria eta hiriak bizia hartu zuen. Ezta? Oso polita. Hau hain zuzen ere nik egindako proiektu bat Beruta artistarekin. Kamera berezi bate erabiltzen genuen jantziaren forma hartzeko, eta berak zuzenean oialekin jantzi ezberdinak egiten zituen, ezta? Eta ikusten dugu beste erabilera bat, halako moda pase bat edo imaginaziozko pase bat, ez da, ezin dugulako bideoa jarri soinekoetan, baina, beste erabilera polita nirentzat behintzat. Ikusten duzu erraz aldatzen direla koloreak eta formak eta ez mappinari esker, kasu honetan. Beste adibidea eta beste eskala bat hemen, gela baten eskalan. Kasu honetan tableta batean egindako aplikazio berezi bat erabiltzen ari da, baina ikusten dugu nola mappinak espazio bati ere aldaketak eragiten dizkio, ezta? Gezurrezko kuadro bat, adreiluzkoak ez diren paretak adreiluzkoak jarri, ikusten duzu ezen bat gauza. Eta hau oso polita. Ez dakit ikusia duzuen Dark City pelikula horretan eraikinak eraldatzen dira gauetan eta aldatzen dira formaz. Eta hemen pelikula horren harira egiten zuten, ez da, niri hemen gustatzen zait, ez dakit ikusten duzuen, hori berez kristalera bat da, aluminio eta kristale zeindakoa, eta egiten dute gezurrezko proiektatutako leiho horiek bat egitea
benetako lehioekin, ez da? Eta momentu jakin batean ez dakigu zer den benetakoa, zer den proiektatuta, eta horretan datza pixka bat bideomapinaren, magia ezan genezakena, bai? Eta hor, historiak sortzea bi errealitate horiek nahasten, errealitate fisikoa eta gu proiektatzen duguna ere. Hor ikusten da, ez da nola berizten diren. Eta hau, bideo honetan ikusiko dugun azkenengo adibidea da. Niri hau ere asko gustatzen zait. Zapatilla horiek hortze dituzue, eta papatean beste zapatilla batzutan bilakatzen dira, ez da? Eta azkenean, zapatilla pare soilarekin eta proiektore batekin lortzen ditugu zapatilla asko sortzea, zapatilla oso ezberdinak. Hemen eskubiko iruditan ikusiko duzue benetan zapatilla txuri batzuk direla. Eta asko gustatzen zaiteren nola erabiltzen duen zutabea zapatillen historia pixkat eta testu ingurua edo osatzeko, ez da, eta hor jartzeko. Hemen txeutxiko dugu oraingoz. Urrengo bideoan jarraituko dugu pixka bat adibide batzuk ikusten. Eta gero urrengo batzuetan, ikusiko dugu ere nolako software eta ze programak erabiliko ditugun, bai? Gero arte.